Oiratzean eguzkizpiak ikusten zeraia da, ta oraingoan ilargia da nire maitale bakarra. Amitzaiztoak gauero burutik kendu nahian, urduritasunak izerdiz betetzen dit gorputz osoa. Biharamunean pentsatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan, bizitza berri bat, mundu berri bat. Da, bide berria eta ustekapean, pauso bat eman, eta batean hasi naiz korrika. Haizea gogora aurpegian, malko bana begietan, helmugarik ez duen norabidean. Biharamunean pentsatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan, bizitza berri bat, mundu berri bat. Diziratxo iritsi da, egun sentia, datoz korrika, hasi daia da. Mundu berria. Bueno, karrera oso gorra izan da. Hasieran lasaioa eta baina bukaeran asko sufriuta aiau naiz, ni behintzat. Da, bueno, asko posten naiz, nire auzoko karrera hau irabaztiaz. Txikitan amesten duen hemen ateatxeatik da, gaur irabaztia niretzako gauza oso handia izan da. Eta baita ere asko posten naiz, gertura jende danatik. Auzuai postasun handia emate jolako, eta eskerri asko gertura zeaten guztioi. Bueno, karrera hau lehen hori ondala 5 urte egin nun, orduan gaztetxu nintzen, eta gero ondamen temporada bat egin gabe, baina urtein ilusio bereziekin hartu dut, berriz karrera aurre tomatzie, eta guztua, pixkat ibilbide aldauta, oso ibilbide politxe, baina aldi berin gorra intzait. Baina, bueno, jazta meta jogea, disfruta deu, eta listo. Ondo irutzizat, urte piletan gukin genuen hemen lan pilo bat, eta guain torriaz estutikan montatze hau, eta gure parajian da giro eharra, eta ondo, ambiente eharra, eta ikustetzat berriz beste urrungo urtean egin goala, eta horri eustia oso ondo irutzen. Umeen malkoetan kea, teilatuetatik zerura, bihotz guztiak